Do airian dago errentan erea, kantuz ez nik sartzen poltsara urrea, ez da errotan ere karga laborea, airian dago bada naizela pobrea, gauza gutxi daukanik etxean gordea, detanarekin pasa eke naiz ordea. Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Zein dan Fernando amezketara netzako? Ez dakit, txikitako oso apreziatu izan den pertsonai bat? Fernando zan gizon bat amezketa ospea mentziona eta pertsotan oso hona izan zen. Oain arte hainbeste ezagutu ez deuna, nahiz eta aurten nola 250 urte izan dien Lautermin egindako lan zea baten gantingen, asko ezagutu arazia dena, ez? Beti txistoso bezala, bertsolari zean, baina aparte ere bazitula beste lanbide batzuk eta zean, eta bueno. Netzako Fernando da oso hartzaiona, amezketa ospea hundi eman dio. Gauza hundi bat, azkenen bai herrie ezagutarazteko, bai hemen ingurun da Urrutiare oainaren aurrerapide askoekin, mundu guztia zabaldu litekeen gauz bat dalako ere bai. Eta gero, holako pertsonai bat herriko izatek, beti arrotasun bat edo beti sentitzen da zerbait, ez? Behin Fernandok semea gauzek zuken da. Semeak hani nahizun da, erretore jaunek zein intzun bazkari batea gonbiatu zuen Fernando, eta Fernandok esan zion bere semei atari nitxoitiko, da juntzan Fernando elizeat, bazkaltzea, eta elizen barrun esan zion erretorek. Behikatzazu maie. Ondo agerian dago errentan erea, kantuz ez denik sartzen poltsara urrea. Ez da errotan ere karga laborea, agerian dago bada naizela pobrea. Alperra esate bezala, etzulako inoa juten, da geho deskurritu zuen oso langilea zala eta etzala alperra. Oso hartalde handi ezalako etzala oso alperri zala. Ben Fernando sorontze bilen eta ikusi zituen bi ehiztari. Eta orduan ikusi zituen bi ehiztari eta hor erbiak atu zuen da Fernando izkutatu intzun. Eta orduan, izkutatu zunen galdetu zien Fernandoi aber ikusi altzun erbie. Gauza gutxi daukanik etxean gordea, dedanarekin pasa egiten naiz ordea. Eta hasi zen Fernando, aitaren, Espiritu Santoren izenean, amen. Da, apaizek esan zion, gazki, dezu, hitzak berriz da. Hasi zen berriz, aitaren, Espiritu Santoren izenean, amen. Gero erretorek esan zion, semea nundek da. Fernandok esan zion, atarin, oatxe, ekarrikot. Fernandoi pasatako pasaizo guztik ez die egik, eta beste batzu goi. Guk uste genuen 250 urte, ez zeola eskopetaik, da interneten behiratu genuen da jartzezun baiet, da geho ikusi genuen trenik zeo zeon, da ez zeon garai hartan. Eta esan zien hor tiroin bai ez da Urruti biliko, eta orduan behar nola zeuken hanketan hasi zien bileta ez zeukean,
ez zuen ikusi. Eta orduan galdetu zien berriz eta esan zien, 11ako hola izango je, eta esan zien ez ziela galdetu ze ordu zan da, Fernando berriz. 11:30 handik ez di izango. Eta orduan, juntzien etxea Bideztari eta Fernando ere bai. Eta Fernandok zutan jarri zuen zea, erbien. Eta orduan, juntzan urrungo astean Tolosa. Eta estari horiekin topatu zuen. Eta orduan estari horiek pentsatu zuen, arra jotzeatik ze orduan galdetzea, eta orduan galdetu zien da esan zien arra zeula, Andrekin jantzula. Bai, oain ez hainbeste baino lehen mintzat, lehenago askotan. Asko da horrekin amezketa esan da, naiz eta oain jende importantea, bai pelotatik enda badare, baino lehen mintzat asko identifikatzen zen, Fernando amezketarra zeagin, bai ETB-en emandako marrazki bizidun horitatioken asko zehatu zen, eta bai, amezketako ze handi izan da. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango, bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando.